Bueno, eskerrik asko etortzea gaitik. Dakizuen moduan, prentzaurreko honetan, EH Bildutik, Irune Soto eta Nineu, astonetan irian burutuko den mundu mailako alkateen foroaren inguruko irakurketa helaraziko dizuegu. Ordua lehen da bizi nik satitxo bat egingo dut, eta gero Irunek Bizkaiko kontestualizazioa emango dio gaiari. Orduan, esaten nuen moduan, dakizuenez, ostegunetik larun batera guk uste dugu ausarki munduko alkaten biltzarra deitu dutena egingo dute Bilboko hiri honetan. Munduko zenbait hiritako delegazioek parte hartuko dute foro honetan, eta delegazio horietatik gailurrean ordezkatutako hirietako hainbat kargu publiko egoteaz gain, batez ere hiri horietako enpresaburuek parte hartuko dute foro honetan. Eta noski herritarrak ez daude gonbidatuta. Argi utzi nahi dugu ekimen hau ez dela ekimen ofizial bat, fundazio pribatu batek antolatu duen foroa dela, eta ondorioz kontrol demokratikoaren mekanismo guztietatik kanpo geratzen den ekimena dela. Hiri eta herrialde eredu zehatz bat saldu nahi degute, guztiz gardena ez den eredu bat. Edo are, bat ere gardena ez dena, gutxiren artean adostutakoa, eta batez ere gutxi batzuen interesei erreparatzen diona. Horregatik guri honako galderak suertatzen zaizkigu. Zergaitik erabakitzen dituzte herritarrei zuzenean eragiten diguten hainbat gairen inguruan gero eta esparru itxi, txiki eta pribatuagoetan. Kontrol publiko eta demokratikoari izkin egiten diete, gero eta eremu ertziagoetan. Zergaitik? Nolatan ari da hau gertatzen? Zer dago guzti honen atzean? Zein ari da hori sustatzen? Eta batez ere, zein interes du EAJ alderdiak guzti honetan? Inork ez dezala pentsatu, gailur honetan, jendartearen ongizatea helburu izango duten gai edo politiken inguruan hitz egingo dutenik, ez da gutxiago ere. Foro horren helburuak oso bestelakoak dira. Negozioa egitea eta enpresa handiak sustatzeko politikak abian jartzea. Eta udalak 500.000 € zautuko ditu horretan, ekimen arrandiatzu eta testu ingurutik kanpoko gailur horretan. 5 izarreko hoteletan afariak eta koktelak burutuko dira. Bilboko herritarren beharrei erantzutetik urrun, enpresa multinazional jakin batzuen interesen aurrira diseinatutako programazio batean. Eta gailurrean parte hartzeko hautatu dituzten enpresa horien motivazioa ez da hain justu, Bilbok hiri gisa dauzkan arazoei irtenbide ematea, haien aberastasuna handiagotzea baizik. Berdin dio zein den beraien negozio eremu edo norabidea. Atzo, udaletzeko arduradun batek esaten zuen moduan, negozio ezberdinen irekira emateko informazio ugari emango saie parte hartuko duten enpresei, bereziki fiskaletateari dagokionean. Eta zera galdetzen dugu guk? Honek zer esan nahi du? Iberdrolari Abandoibarrako lurzorua erosteko erreztasunak emateaz gain, zergarik ez ordaintzea bi urtetan zehar, sozietaten gaineko zerga ez ordaintzea baimendu zitzaion bezala, enpresa hauei ere baliabideak emango zaizkiola zerga hauek ez ordaintzeko? Hala, zalantza izpirik ez dugu. Bilboko udalaren ustezko kudeak eta ona goratzeko ere antolatu da kumbre hau. Baina guk uste dugu hautsi egin dela EAJak zuen kudeak eta onaren mitoa. Eta horren adierazle dira alde batetik gaur egun Bilbon ditugun 32.518 langabetuak. Langabezi tasa historikoki altuena da eta 2007-tik 117% igo da. Eta 38, Bilbon dauden 38 auzoetatik, soilik 4 baino ez daude hiriko bataz besteko errentaren gainetik. 38-tik soilik 4. Beste datu batek ere erakusten du
kudaketa onaren mito hau apurtzen ari dela. Egun udaletxeak 84,5 milioi euroko zorra duela hain zuzen ere. Kudeaketa eskaz, eta batez ere, kasu batzuetan etikoki onartezinaren ondorioz eratorritako 84,5 milioi euroko zorra. Eta zor horrek, kudeaketa eredu jakin batean ditu erroak, politika egiteko modu zehatz batean. Gainberan dagoen politika egiteko modu zehatz batean hain zuzen ere. Eta Jose Luis Bilbao Bizkaiko ahaldun nagusiak berak onartu zuen joan den astean Bilbao RIA 2000 erabilitako formulak goia jo duela. Hau da, hirigintzaren bitartez plusbaliak sortu eta horiekin inbertsioak egitea agortu dela, formula hori agortu egin dela. Orduan, ze zentzu dauka? Bilbao RIA 2000ek urteotan erabilitako formula horretan sakontzea? Ze zentzu dauka orduan giza horretako planteamenduetan sakontzeko gailur bat hartzea Bilbon eta diru publikoz finantziatzea itzelesko gostua suposatuko badu eta gainera ez badio inolako ekarpenik egingo ez Bilbori ez da herrialdeari. Dagoeneko 1000 langabetu dauzkan herrialdea izanik gainera Bizkaia. Itziberrek lehen esan duen bezala, nik egingo dut irakurketa bat orokorragoa eta Bizkaiari dagokiona. Oraintze komentatutako hitzen arabera, Bilbon egingo den gailurronetan, alkateen gailurronetan, EAJ-aren politika egiteko eraren islada garbi bat ikusiko dugu, ez bakarrik hiriburuan, baita Bizkaia osoan ere. Kontrol falta, diru publikoaren erabileran iluntasuna, eta elite politikoaren eta herritarren arteko lubakia, lubaki zorrotza. Eredu honek hartzen diren erabakien ikusle izatearekin konformatzera eramaten gaitu. Ikusle utz bihurtzen gaitu eta gu ez gaude horrekin ados. EAJ-aren ereduak gobernatzen duen herrialde bakar honetan Bizkaian diru publikoa konprometitzen du, gu bizkaitarrak zorpetu egiten gaitu eta ez du beste zer eskaintzeko, ez du alternatibarik. Eredu hau agortuta dago eta orain, porlanean oinarritutako beraien ilusio faltzu horretatik haratago, hori desegin denean, errealitatea erakusten digu, gutxi batzuk poltsikoak bete dituztela eta gizarteak zorrak ordaindu beharko dituela. Gizarte politiketan, bitartean, murrizketak pairatu behar ditugun enean. EAJ nora ezean dago, zer egin ez dakiela. Eskaintzen duen bakarra betiko errezetak direlarik, ezer berririk ez. Gizartea zorpetu dute merkataritza sozietateen bitartez. Sozietate hauek diru publikoz hornitzen dira, baina kudeak eta pribatua egiten dute, eta ez dute inolako kontrol neurririk pasatu behar. Hori da Bizkaiko aldundiaren eredua, baita PNV-ren hainbat udalerrietako eredua ere, Bilbokoa barne. Abuztuan hasiko gara supersurra ordaintzen. 1000 milioi euroko kreditua esarri digu Interbiak sozietateak Bizkaitar guztioi. Bekek 300 milioi euroko sama ekarri digu. Bertoko gerenteak adibidez urteko 100.000 euroko soldata jasotzen duen bitartean guztiz neurrigabeko eta inolako errentagarritasun planik ez duen azpiegitura hau kudeatzearren. Bilbo Handian, Bilbao RIA 2000ak, udalentzako eta aldundiarentzako ere, sorta ederra utziko digu. Eta bitartean, premiak geroz eta handiagoak dira. Gizarte politiketan murrizketak egiten dituzte. Gure buruari galdetu egin beharko genioke, non hartzen diren gure diruaren gainetiko erabaki hoiek. Modu gardenean hartzen dira? Ez noski, EAJ-aren ereduak diru publikoa merkataritza sozietateen esku uzten du neurri handi batean, eta hauek kudeak eta pribatua egiten dutenez, guztion dirua gutxi batzuen interesen alde erabiltzen dute, inori kontuak emateko inolako beharri gabe. Duela gutxi ikusi dugu baita ere, Jose Luis Bilbao jaunak kudeatzen duen aldundiak 5 milioi euro baino gehiago eman dizkiola Usue Bilbao Basketi. Eta beste 1 milioi euro eman diola beken bitartez, berak kudeatzen duen eta bera presidente den beken bitartez. Erakunde pribatu horrek gainera ogasunarekin zituen zorrak barkatu egin dizkio.
Bizkaiaren nazioarteko proiekzioaren izenean hartutako erabakia dela salduna izan digute. Eta Bilboko alkaten gailurrarekin ere gauza bera salduna izan digute. Baina bizkaitarrok gure oinarrizko beharrak asetzen ez direla ikusita, ez dugu horrelakoetan gure dirurik gastatu nahi. Politika gizartearen gandik urrundu nahi du PNV-ek. Eta gero eta kontu gutxiago emateko beharra izan, orduan eta beraientzako hobe. EH Bildu politika egiteko modua aldatzen ari da Bizkaian eta gainera emaitza oso honekin. Gobernatzeko ardura jaso dugun hainbat herritan hala gertatzen ari dela ikusten dugu eta norabide berdinean jarraitzeko aukera izango dugu lanean. Gertuko politikan sinisten dugulako, politika gardenean eta pertsonei zuzendutako politikan. EAJ-aren eredu ilun eta kudeaketa pribatukoaren ordez, guk eredu publiko eta gardena aldarrikatzen dugu. Gizarteari ateak irekiko dizkiona, bizkaitarron interesen kontrako erabakirik ezin hartzeko. EAJ-ak despatzuetan hartzen dituen erabakiez eta merkataritza sozietateetan beraien lagunek egiten duten kudeaketa pribatuaz gaindi, tokiko garapenaren aldeko apustua egiteko garaia heldu da. Eskualdeko plan integralak burutu behar ditugu, eskualdeko eragile sozial eta ekonomikoen parte hartze zuzenarekin, tokiko enplegu planak bultzatzeko. Aldundiak honetarako bideratu duen dirua aurrekontuaren 0,007 besterik ez da. Eta hori, aldundiak egin beharko luken apustuaren gandik oso urruti dago. EAJ-aren handikeriaren ordez, onura sozialik ez duten proiektu faraonikoen ordez, BEK, Supersur edo abiadura handiko trenak direla kasu, Bizkaian lanpostu duinak defendatu behar ditugu. Horretarako, aldundiak klausula sozialak ezar ditzazke, eskaintzen dituen hitzarmen guztiekin, baina ez du momentuz horrelakorik egiteko asmorik. Bizkaitarrek badakite, gizarte interesen kontrako erabakirik hartuko ez dela bermatzeko, gardentasuna, parte hartzea eta kudeaketa publiko zuzena direla bide bakarra. Bizkaian politika egiteko modua aldatu egin behar dugu. EH Bildu eraldaketa horretan ari da, gobernu ardurak egokitu zaizkion tokietan eta norabide horretan jarraituko du lanean horretarako aukera duen gune guztietan. Bueno, esan behar dugu baita ere, dakizuen moduan, hainbat ekitaldi egongo direla egun hauetan zehar, guk oraindik ez dakigu zeinetara gonbidatuko gaituzten eta zeinetan ez, baina badakiguna gaurdaino da gu bakarrik parte hartuko dugula modu instituzionalean burutuko diren ekitaldietan, badakigu udaletzean errezepzio bat egingo zaiela alkate hauei, eta beraiekiko begirunea izateko, azkenean herritargoa aukeratutako pertsonak direlako, errezepzio horretan parte hartzeko asmoa daukagula. Baina gero, kumbrean, batez ere kumbreko bukaera ekitaldi horretan, non Asturiaseko printzea egongo den oroz dugu parte hartuko, eta areta gutxiago kugen jeinen egongo den gala horretan edo bestelako koktel pribatuetan.